Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur irailak 25, asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik Emma Arrizabalaga eta Amaia Kuesta izango ditugu euskaltzaleen topagunetik datozenak. Eta hauek mintzo praktika egitasmoa aurkeztera datoz. Eta beste alde batetik Joseba Sagardoi izango dugu. Sortu berri den Larretik elkartea aurkeztera. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1936an, Eusko Jaurlaritzak Eusko Gudarostea osatu zuen armada frankistaren aurka borrokatzeko. Urte batzuk geroago, 1964an, Mozambikeko independentzia gerra hasi zen, 400 urteko kolonialismo portugaldarrari amaiera jartzeko. Egun berean, baina 1983an, Irako 38 presok ihes egin zuten Long Kesh espetxetik, Irlanda iparraldean. Eta bukatzeko 1985an, Galek Baionako Monbar hoteleko atentatuan 4 pertsona hil zituen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean alde batetik euskara eta munduko hizkuntza gutxituak hitzaldia egongo da Pikuxar Euskal Txokoan, Irurtzunen. Euskara eta munduko hizkuntza gutxituak izeneko hizkuntza komunitateen arteko elkarrizketa antolatu du Irurtzungo Pikuxar Euskal Txokoak. Solasaldian parte hartuko dute hainbat hizkuntza gutxituen hiztunek. Arratsaldeko 7etan Pikuxar Euskal Txokoan. Beste alde batetik, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan irakurketa kolektiboa eta tertulia dialogikoa egongo da haurrentzat. Gerra oso ilustrazio politak dituen liburua da. Hitzek esaten dutena eta ilustrazioek adierazten dutena irakurri eta aztertuko duzu. Eta ondoren irakurritakoari buruz denen artean hausnartu eta hitz egingo duzu. Bake eta bizikidetzarako liburutegiak programaren barruan. 8 eta 12 urteko bitarteko neska mutilentzat. Igandean, Nahiak kantata kontzertua egongo da Baluarten. Nahiak kantata kontzertuan 14 pieza zuzenduko ditu Inigo Kasalik, eta gaurkotasun handiko gaiak dira bertan baliosten direnak. Nafarroko Ganbera abesbatza, Atarrabia abesbatza, Patez Iganda helduen abesbatza eta San Andres abesbatza egongo dira Baluarteko oholtzan kantan. Arratsaldeko 8etan izango da kontzertua eta sarrerek 15 euro balio dute. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, zonifikazioa euskarak Nafarroan duen oztopo handiena dela uste du Europak. Europako Kontseiluak dio euskaldunen eskubideak ez direla bermatzen. Osasunean, justizian eta administrazioarekiko harremanetan euskararen erabilera gabeziak nabarmenak hautematen ditu. Aldeetako batek eskatzen badu, epaiketak euskaraz egitea gomendatzen du. Argazki nagusian, Ruben Garzia, Budimir eta Jesus Vázquez ere atzetik dituela baloia eskuratzen saiatzen da. Titularrean osasunak jada kanpoan gehitzen du. Valentzia ahul baten aurka lortu du lehen puntua bisitari gisa. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, kondestablea berriro berrituko da. Eskuinekoan, Munek luze joko du 10. urteurrenean. Eskuineko berrian, medikuen gabezia larriagotu egingo da datozen 10 urteetan. Ezkerreko berrietan, alde batetik, plante sindikala Jimenori hezkuntzako grebaren bezperan. Beste alde batetik, Javier Labairu UPNeko zinegotzia gaitzetsi dute buloak eta falaziak erabiltzeagatik. Jarraian, adimen artifiziala, soziala, etikoa eta arautua izan beharko da. Ondoren, Nafarroan helduen zigorrak 21% jaitsi dira eta adingabeen zigorrak 13%. Amaitzeko, ingurumenak sakelako sateliteak emango dizkie abeltzainei hartzen erasoen ondorioz.
Diario de Navarraren titular nagusian, 678 etxebizitzek ez dute birgaitzeko laguntzarik izango Nafarroan, epeak betearren. Funtsak uda baino lehen agortu ziren, baina deialdiak irekita jarraitu zuen. Argazki nagusian, Sergio Herrera daukagu, Areso eta Torrorekin. Herrerak atea hutsean mantendu zuen bigarren zatian egindako lan bikainari esker. Titularrean, puntu ona Valentzian. Osasuna seguruago eta fidagarriago batek etxetik kanpo duen irudia hobetu du. Eskuineko berrietan, alde batetik Beiroren alargunak atxikitako frogak eskatu dizkio Marlaskari. Beste alde batetik 74 urterekin bere burua ezkontzatik kanpoko seme gisa aitortzea lortu du. Jarraian grebaren aurrean negoziatu nahi ez izateagatik hezkuntza departamentua eta sindikatuak haien artean salatu dira. Goiko bi berrietan, Ezkerrekoan, Rosello Artzapezpikoa Iruñeko espetxera itzuli da. Ezkerrekoan, berriz, Munek 10 urte bete ditu eta bere bilduma du ikusgai. Gara egunkariaren titular nagusian, Europako Kontseilua irmo agertu da euskararen oztopoen aurka. Epaiketak euskaraz egiteko eskatu du erakundeak, aldeetako batek hala eskatzen badu. Nafarroako zonifikazioaren trabak kentzeko eskatu du eta hezkuntzaren mugak kritikatu ditu. Argazki nagusian, Gurutze Iantzi eta Xavier Kalparsororen heriotzak salatzeko ekitaldia dugu. Titularrean, Egiari zor elkarteak aitorpenaren legealdia izan dadila eskatu du. Ezkerreko berrietan, Goikoan industriaren geldialdiak barne produktu gordinaren gorakada zehaztu du. Behekoan, Karen Maronen kronika dugu. Itzulera beldurgarrienak behartutako exodoari bide ematen dio, izenburupean. Beheko berrietan, Ezkerrekoan, Mileiren mehatxoaren aurka zinemaldiaren alde. Argentinako zinema industria desegiten ari direla salatu eta Javier Milei presidente ultraliberalaren mehatxoak gaitzetsi zituzten atzo zinemaldian, Argentinako hainbat zinemaigileek. Ezkerrekoan, Alabes mirariatik gertu egonda eta osasunak puntu bat lortu du. Berriaren titular nagusian, Europako Kontseiluak epaiketak euskaraz egiteko neurriak eskatu dizkio Espainiari. Osasun arloan euskararen erabilera errazteko neurriak hartzera eta Nafarroako zonifikazioa bertan behera uztea ere galdegin du, 5 urtean behineko txostenean. Kontseilua eta behatokia pozik agertu dira. Gomendio eta ohartarazpen irmoagoak ikusi baitituzte aurten. Argazki nagusian, Elena Irureta, Victoria Eugenia Antzokian. Elena Irureta disdiratsu, Euskal Izarren gauean. Zinemira saria jaso du aktore zumaiarrak Euskal Zinemaren galan. Goiko berrian, Mende erdi kuboari biraka. Rubik kuboak 50 urte daramatza gure artean. Beheko argazkian, Libanoarrak IES-ean, hegoaldetik Beirutera bidean. Titularrean, Libanoarrak Noara ezean, Israelen erasotik IES. Honen ezkerreko berrian, EAJak eta EH Bilduk batera egingo dute gaur erabakitzeko eskubidearen alde Gipuzkoan. Bukatzeko eskuineko berrietan, Goikoan, Nafarroako hezkuntza publikoan grebarako deiari eutsi diote biharko. Behekoan, berriz, dena prest dago Getarian Hegalabur aztegiaren kaiolak itsasoratzeko. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako zonifikazioa bertan behera utz dezaten eskatu du Europako Kontseiluak. Euskara babesteko eta lurralde osoan zabaltzeko oztopotzat joditu Euskararen foru legearen eremuak, atzo plazaraturiko txosten batean. Eskuineko berrietan, Goikoan hezkuntza sindikatuek greba mantenduko dute negoziazio faltaren aurrean. Greba egingo dute bihar osteguna. Hezkuntzako mahai sektoriala izan dute gaur eta hasi eta berehala sindikatuek altxatzeko erabakia hartu dute. Jimenok ez baitu negoziaziorako punturik ekarri. Ikasgela bateko ratioak irudikatu dituzte bileran bozeramaileek. Behekoan, Zaporeak elkarteko Fermin Artolaren hitzetan, ezinbestekoa da Greziara hemendik elikagaiak bidaltzea. Greziako errefuxiatuentzako kanpalekuetara eramateko arroza, makarroiak, espagetiak, txitxirioak eta oiloa jasoko ditu Zaporeak elkarteak larun batean. Berriozarko eroski saltokian, Moreako Eleklerrean eta Antsoaingo eta Iruñeko
Inigo Arista kaleetako BM dendetan eginen dute bilketa. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Emma eta Amaiarekin egongo gara, euskaltzaleen topagunetik datozenak. Kaixo neskak, zer moduz? Kaixo. Bueno, mintza praktika egitasmoa aurkeztera zatozte, ezta? Aspalditik bian dagoena, baina zertan datza hau? Mintza praktika egitasmo hau da Iruñerrian antolatzen dugun mintza praktika taldeak eta orduan egiten ditugu urtean zehar orain irailean egiten dugu izen ematea eta orduan talde ezberdinak elkartzen ditugu beraien artean eta antolatzen dira nahi duten tokitan oso forma autonomoan eta mintza praktika egiten dute beraien artean. Eta zergatik sortu zen, zergatik ikusi zuten horrelako zerbait sortzearen beharra? Bueno, sortu zuen Gera elkarteak 1983 urtean eta gero zabaldu zen herri guztietara eta azkenean Euskal Herri osoan egiten dira mintza praktika egitasmo herri ezberdinetan. Hori da. Bai, eta nik uste dut zergatik nagusia dela horrelako mintza praktika saioak daukatela potentzialidade handia beraien artean, azkenean, euskaltegiek betetzen dute beraien funtzio oso beharrezkoa, ez? Baina gero hortik errealitatera jaisteko jakintza edo euskarazko praktika ezberdinak egiteko eta naturalizazio prozesu horretan ematen da indar handia, ez? Orduan ikusten dut jendea alduntzeko prozesu oso polito bat dela eta uste dut hortikan etortzen dela zergatik nagusia. Bai, gero ere jendeak badu behar hori, ez? Adibidez, euskaltegietan edo ikastetxeetan zuk azkenean akademikora edo ortografia edo lexikora bideratzen zaituzte gehiago, baina guk nahi duguna da erabilera hori kalera eramatea, zure artean, jendearen artean hitz egitea, euskaldunen artean ere ezagutzea, orduan hori behar hori ikusi zen eta orduan horregatik ere sortzen Iruñerrian. Imaginatzen dut zuek sorreran ez zinetela, baina badakizue pixkat nola izan den honen bilakaera? Egia esan ez asko, bai 2004an sortu zela Iruñerrian eta 20 urte eramatea programa hau bai dela zerbait oso potentea, ez? Gainera Iruñerria batean da niretzat gauza notizi bat oso ona. Ikusita gainera arrakasta, ez? Beti edukitzen du, bai bilakaera izaten dela beti oso positiboa. Bai. Hasi ziren talde gutxi batzuk, gero urtez urte gehitu da jendea, eta azkenean talde pila bat daude eta jende asko parte hartzen du. Orduan hori da bilakaera orokorra. Bai. Eta ideia da jendea taldean elkartzen dela euskaraz hitz egiteko, baina nola da honen antolakuntza, non elkartzen dira, noiz? Izen ematea zabaldu zen irailaren 18an, izen eman dezakezue esku orri fisikoetan edo online, eta zu zaletasunen arabera, euskara mailaren arabera eta auzoa edo herriaren arabera markatzen duzu zer nahi duzun, eta gero guk hor egiten ditugu kriston kroki sandia, saiatzen gara taldeak egiten, hori, 3 baldintza horien arabera sailkatzen, eta taldeak elkartzen dira, astean behin ordu bat edo ordu erdiz, normalean kafe bat hartze, kafe baten bueltan, edo paseoak, edo dena delakoa, eta izaten da astean behin, gero ere, aurten ere malgutasun puntu bat emateko edo saiatu gara zaletasunen inguruan talde ezberdinak egiten ere, adibidez pasain ikasturtean izan genuen kantuz talde bat, joskintza ere josten aritzeko taldetxo bat sortu genuen hor plazaran elkartzen direnak josteko, antzerkirako ere talde bat badugu, mendirak irteerak egiteko, eta hauek maiztasunari dagokiola izaten dira, ez dira zertan astean behin izan behar, ez mendi taldea hilabetean behin da, antzerkia
Gaiarreren programazioaren arabera, orduan hori, ezin baldin baduzue astean behin elkartzeko konpromiso hori hartu, aukera gehiago ere badituzue. Hori da. Eta nola aukeratzen dituzue jarduerak? Ze adibidez irakurri nuen yoga egiteko ere taldea dagoela, baina claro, nola bateratzen da yoga eta euskaraz hitz egite hori? Justo yoga, hemen ez dakit, igual Euskal Herriko beste tokiren batean badago, baina Iruñan ez, bi horiek uztartzea, ez dakit nola egiten duten, baina jendeak gustora egiten du. Nik uste dut hor gakoa dela aldatzea, sartzea buruan edo aldatzea filosofia eta esatea, mintza praktika nahi dugu egin, gure bizitzako edozein esparrutan, ez? Niri gustatzen baldin bazait gitarra jotzea, gitarra jotzeko forma hori, goazen egitea euskaraz hitz egiten ari zaren edo euskaraz kantatzen ari zaren bitartean. Yoga, momentu askotan egon beharko zara isilik meditatzen eta, baina klasearen hasieran edo amaieran, praktika horiek euskaraz egitea edo zure barneko pentsamendua, igual euskaraz egitea, ez? Nik uste du dela saiatzea mintza praktika hori eramaten zuk gustuko duzun espazio horietara. Eta euskara mailaren arabera nola egiten duzue? Jartzen dituzue denak maila berekoak talde berean edo konpentsatzen duzue pixkatxo bat? Hor bai, ez dut lehen azaldu, baina badago bidelari eta bidelagunaren bi figura ezberdinak. Bidelaguna normalean izaten da euskara maila altua edo euskararekiko atxikimendu handia daukana. Eta bidelariak izaten dira laguntza hori behar dutenak edo euskaraz bakarrik aritu nahi duten horiek. Orduan hori saiatzen gara bai mailaren arabera banatzen, baina normalean kontrastea dago bidelaria eta bidelagunaren artean. Baina gero bai saiatzen garela, ez? Beraiek izena ematen duten momentuan badaude kategoria ezberdinak zuk zure burua hor kolokatzeko. Eta orduan saiatzen gara euskara maila antzekoa dakaten personen artean egitea taldeak, ez? Askotan posible da sortu sentimendu hori zuk igual ez eduki hainbeste gaitasun edo zuretzako ez izan hainbeste gaitasun eta bestea ikustea kriston mailarekin eta badaude pertsona batzuk atzera botatzen direla momentu horietan. Orduan, gure ustez garrantzitsua da gauza horiek zaintzea, ez? Eta saiatzea pertsona guztiak egoten eroso eta baina gero tokatzen da denetik, gero pertsona batek igual esaten du ez, nik nahiago dut maila altuagoko jendearekin eta horrela tiratzen didate asko eta horreratzen du desiente, baina normalean zaintzen ditugu. Eta gero ere minimo eskatzen dugu mailakoa izatea. Ze hori eskatzen da elkarrizketa minimo bat izateko kapazak izatea. Titulazio gabe, bakoitzak bere buruari aitortzea bateko domintza praktikarako maila minimoa. Eta kopuruaren aldetik zenbatekoak egiten dituzue taldeak? Normalean izaten dira, saiatzen gara 4-6ko taldeak egiten, baina egia da badaudela talde batzuk pixka bat handiagoak direla, ze hori. Batzuk badago asteren bat norbaitek faiatzen duela, edo horrelakoa da bizitza, orduan batzuk badira pixka bat handiagoak horiek egiteko bi pertsona bakarrik elkartzea aste batean, eta horrengoan 3, orduan batzuk handiagoak. Eta norbait ez bada eroso sentitzen edo aldatu daiteke taldez? Guk hori esaten diogu, guk ari garela talde guzti hauek kudeatzen denbora guztian, orduan badaukate beraiek gure telefonoa eta edozein arazo daukatela edo transmititzen diegu gurekin kontatu dezaketela aldaketa guzti horiek egiteko. Eta zuek nola kudeatzen dituzue taldeak? Behin eginda daudela ja? Guk normalean bidaltzen diegu edo emailez edo WhatsAppez lehenbiziko topaketarako ordutegia, tokia eta hori. Gero, batzuk batzutan WhatsApp taldeak dugu, beste batzuk ez dute edo ez dute WhatsAppik nahi, orduan haiekin beste modu batez jartzen gara harremanetan. Eta lehenbiziko topaketetara gu normalean joaten garela, egiteko pixka bat, laguntzeko lehenbiziko egun horretan. Eta gero egiten ditugu ikasturtean zehar bisitako. Eta gero ere ekintza osagarri batzuk egiten dituzu, ezta?
Bai, talde berezi horietaz aparte egiten dugu, pasan ikasturtean joan ginen Durangora, martxoa aldera egiten dugu mintzatxotx dela sagardotegira irtera, eta mintzaeguna ere ospatzen dugu Euskal Herriko mintzalagun egitasmoan parte hartzen duten parte hartzaileekin. Pasaren urtean izan zen Erandion, aurten oraindik ez dakigu non izango den, baina hori helburua da elkar ezagutzea eta egun polit bat partekatzea. Bai, hor gainera ez nahasten dira Iruñerritikan kanpoko mintza praktikako beste talde batzuekin. Igual elkartzen zara Hendaiako jendearekin edo elkartzen zara Durangoko jendearekin, eta orduan hori beti da berazgarria eta diferentea eta jendeari gustatzen zaio egitea eta parte hartzea. Eta orokorrean zer moduz ateratzen dira hauek, jendea puntatzen da? Bai, oso pozik, orokorrean ez, jendea pozik. Bai. Eta egitasmo honetan, Iruñerrian adibidez, zenbat jende dago apuntatua? Aurten 900 eta piko, ez gara oraindik 1000ra iristen, baina nik uste espero dut aurten iristen. Hori 970 zerbait. Eta lauko taldeak egiteko ez zarete zoratzen, pixka bat. Bai. Bai, izaten da nahiko erokeria, baina. Iraila urria azara izaten da oso potente guretzako. Eta, orain irekitzen duzue apuntatzeko epea, eta noiz arte egongo da irekia? Berez, ez dugu inoiz izten. Egia da orain egiten dugula lehenbiziko kanpaina edo komunikazio kanpaina, eta urtarrian egiten dugu beste bat. Orduan, egia da orain dela momenturik onena apuntatzeko, ze aukera gehiago izango dituzu zuk nahi duzun talde bat aurkitzeko. Baina hori, orain ez baldin baduzu prest ikusten zure burua izena emateko, aurrerago ere izena eman dezakezu. Gero igual aurrerago taldeak eginak baldin badaude, ere konfiantza hartzen baldin badute, gero apuntatzea zailagoa da, ez? Bai, hor, segun, moldatzen gara jendearen bizitzetara edo gutxienez saiatzen gara, ez? Orduan, horregatik izen ematea dago irekia, eta iraian ikusten duzu zure burua oso iztu, eta abenduan esatuzu, sartuko naiz. Eta gero egia da, talde batzuk direla itxiagoak eta nahiago dute beraien artean elkartu eta ez hartu persona berririkan, baina gero badaude eta gehienak izaten dira irekiak, ez? Eta da jende irekia dagoena prest beste persona batzuk ezagutzeko eta orduan sartzen ditugu beste taldetan. Eta moldatzen dira oso. Eta jendeak urtero edo ikasturtero aldatzen dira edo beti berdinak dira, batzuk esaten dute, guk gure taldea daukagu eta ja ez dugu aldatu nahi. Bai, hor badaude hori talde historikoak edo 2004 hortatik elkartzen jarraitzen dutenak, ja lagun kuadrilla bilakatu direnak, gero ere denetarik dago. Igual norbait gustora zegoen taldean, baino aurten ordutegiarengatik ezin da talde horretara joan, orduan eskatzen du aldaketa, eta bestek jarraitzen dute, denetarik. Eta apuntatu nahi izan ez gero, zer egin behar da? Hori, izena eman edo web orrialdean, sare sozialetan ere dago gure web orrialderako esteka. Dela mintzakide.eus. Eta gero ere esku orri fisikoak aurkitu ditzakezu Zubiarte Euskaltegian, IKAN, AEKAN, Zubiartean, Euskara Bidean, Hezkuntza Eskola esan dut, uste bat, orduan. Bai, eta gero hori da, udaletxetan. Primeran. Neskak ja, bukatzeko ezakit zerbait ahaztu zaigun, edo zerbait gehiago komentatu nahi duzuen. Nik igual ez azkeneko urteetan, azken urte honetan egon du gara pentsatzen eta aitortza bat nahi diegula egin bide laguna diren persona horiei, ze noski talde guzti hauetan esan dugu 4 eta 6 pertsonen artean elkartzen direla, baina beti hor saiatzen gara egoten figura hori esan duguna lehen dela bide laguna. Eta persona horiek dira guztiz bolondresak, sentitzen dutela, nahi dutela euskararen bizi berritze prozesuan beraien aletxe hori aportatu, eta da, nik uste dut, egiten dutela kriston ekarpena euskarari, astero hartzen ordu bat, eta elkartzen talde horretan,
egia da izaten dela ordu bat oso atsegina, elkartzen zara, azkenean bihurtzen zara lagun talde bat, zaude tabernan edo paseatzen edo gustatzen zaizun yoga hori egiten edo dena delakoa, baina nik uste dut aitortza hori bai merezi dutela bolondres horiek. Zegu koordinatzen dugu eta kasu egiten diogu, baina beraiek egoten dira hor. Ordan hori, aitortza hori egitea gure parte ez lagunei. Bueno, eta beste guztiei ere, egiten dutela, dira, astero elkartzea euskaraz hitz egiteko eta bakoitzak bere arrazoiengatik, baina da oso polita ikusten jendearen prozesu hori. Bueno, bidelagunentzako ere praktikatzeko modu bat izan daiteke, ezta? Bai, hori da. Bai, gero badago beste arrazoi bat eta askotan izaten da jendeak faltan duela inguruan euskaraz hitz egiteko persona hori, ez? Eta askotan jendeak esan du, nik badakit euskaraz, baina hain naiz galtzen, ezin dudalako praktikatu inorrekin, eta mintzakiden aurkitzen du horrela bere taldetxea bai horrentzako. Bueno, neskak, mila esker gurekin hitz egiteko ratutxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den ikasturte berri hau. Bai, eskerrik asko zuri. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena hego-mendebaldeko haizea zakartu egingo da. Egun osoan egingo du enbarazu eta zakarrago ibiliko da iluntze partean eta mendebaldean, bolada oso gogorrekin. Zerua goizean nahikoa argi ikusiko da, naiz eta goi-hodei ugari izan. Egunaren bigarren partean estaltzera egingo du eta orduan naiz eta haizea zakar ibili euria egin dezake han-hemenka. Temperatura igo egingo da, bereziki kantauri isurialdean, eta baliteke 27-29 gradu arteko balioak neurtzea. Ostegunean, eguna hego-mendebaldeko haize zakarrarekin hasiko dugu. Ondorioz, giroa oso epela izango da eta temperatura maksimoak orduan neurtuko dira. Eguerdia baino lehen haizeak iparraldera egingo du kantauri isurialdean eta arratsalde gau partean barnealdean ere ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da. Haizearen norabide aldaketa fronte hotza iristean izango da. Fronteak egunaren erdialdeko orduetan euria eta zaparradak utziko ditu lurralde osoan. Trumoi ekaitzak ere izan daitezke. Arratsaldean freskatzera egingo du eta eguneko temperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Joseba Sagardoiekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Apa, kaixo, ondo, hementxe. Bueno, Larretik elkartea sortu duzue, ezta? Hori da, bai. Eta zertan datza elkartea, kontatu iguzu pixka bat? Bai, sortu genuen, ideia zen, guzti hau hasi zen, ez, lehenengo sektoreko abeltzain, nekazari eta denak berpiztea, ez? Ez bakarrik Pirineo osoko zonaldeko abeltzain, nekazari eta produktua berpiztea eta beraien beharrak edo hori ere berpiztea gehienez. Adibidez, hemen hau hasi zen ere hiltegi bat ere behar zelako men Pirineo mailan, hori abeltzainen beharrentzako eta hori. Baina, hau prozesu honekin jarraitzeko eta guzti hau, beti eskatzen ziguten, zerbait persona juridiko bat izatea. Orduan, esan genuen, egiten dugu asoziazio, elkarte hau, eta horrela sortzen dugu hemen Pirineoan hori, elkarte bat lehenengo sektorea eta hirugarren sektorea sustatzeko elkarte moduko bat edo esan daiteke. Oraindik, sortu berri den elkartea da edo sortze prozesu horretan zaudete, baina nola sortu zen ideia, elkartea sortzeko ideia? Nola esan zenuten, guazen
hau sortzera edo ze beharra asetzeko? Bai, hori esaten dizudan bezala, hasi ginen hori, hiltegi hori berritzeko asmoarekin egiteko bilera ireki batzuk, eta bilera hoiekin jarraitu ostean, ja, esan genuen, guazen egitera igual talde motor bat, hau, elkarte hau edo, ekintza hauek aurrera eramateko. Esan da bezala, lehen bilerak irekiak ziren, eta igual hainbeste pertsona erakartzea hori jarraitzeko ezen oso gokia, esan daiteke. Baina, orduan ja egin genuen hori, talde motor bat, hau aurrera eramateko, eta horrekin esan genuen, esan ziguten ere, hori, lehen esan duan bezala, edozein fakturak egiteko, tramiteak, zerbait sinatzen beharko bazen, esan ziguten, hori, asoziazio edo elkarte bat egin beharko zela, hori, zerbait legala ez sinatzeko, eta azkenean hori, esan genuen, guazen elkarte hau egitera, eta horrela ja badaukagu zerbait legala. Eta zerbait legala, eta ja, zerbait jendea ikusteko, hori, zerbait egiten ari garela, eta momentuz, hori, aurrera joala, eta ondo. Eta orain, behin elkartea sortua dagoela, orain zer? Ze tokatzen da? Bai, hori orain sortua dagoela, orain bagaude sensibilizazio txarla edo bilera batzuk ematen, hemen Pirineo aldean, Zaraitzu Erronkari eta Almiradio ibarrak hartzen ditugu, hemen, eta gero beste aldean, Aezko, Aitzibar, Erro, Auritz eta Luzaide zonalde hori. Orduan hori, hasi ginen hori, iraiako 23an ja, sensibilizazio txarla edo bilera hauekin, eta arituko gara, urria 25 arte dugula azkena, eta hori. Bilera hauek dira, hori esaten den bentsala, jendea kontzientzia edo sensibilizazio hori hartzeko zertan gabiltzan, eta hori. Eta gehiena da, hori, abeltzainentzako, komertzio, ostalaritza, baino gero ere, ari gerela egiten, poblazioarentzako, ez, esan daiteke. Beraiek ere ikusteko zertan gabiltzan, jakiteko zegoera dagoen ere, Pirineo mailan, eta hori. Eta gero, honen ondoren, lanean jarraitu. Hori, esan duan bezala, hau dena sortzen da, hori, hiltegi hori berredirekitzeko nahian. Orduan, hortan jarraituko dugu lanean, eta hainbat gauzekin ere, baina hortan datza. Hasierak beti zailak dira, ezta? Zer izan da zuentzako gauzarik zailena, edo igual ezain erresa izan dena? Bai, gauza hauek oso kostosoak dira, gure denbora, dirua ez, baina denbora zatik hainbat bilera egin ditugu hau sortzeko, nundi joan behar ginen, porque hasieran igual esaten zuten igual kooperatiba egitea, baina oraindik kooperatiba igual zerbait handiago zen, esan daiteke. Eta gero, ere, burokrazia. Paperak, zertifikado digitala, dena hori sortzea, izan da pixkat luze eta roiete, porque honekin hasi ginen ja igual urte hasieran eta orain bukatu dugu, esan daiteke, así que zailena hori, esan dait, burokrazia, paperak eta dena egitea. Eta egun, ze gabezi ditu sektore honek? Hori, lehenengo sektorean begiratuta, hori, gure produktuak, ez, abeltzainekin begiratuta, adibidez, badugu hemen produktu gari, naiz VIH, korrar, kume,
txerria ere, eta beti esan dugu, bai, hemen jaio, elikatu bizi, baina, karo, gero hemendik beti kanpora eramaten da, eta gero ez da berriro ona bueltatzen. Orduan gure nahia gehien bat ere hori izan da ez, hemengo produktoa, hori, sare hori edo zirkulo hori itxi, no? Hemen jaio, elikatu, eta hil, ekoiztu eta saldu. Osa, dena, hori, hemen Pirineo barnean egitea. Eta azkenan hori, hori abiltzen asko benta direkta egiten dutena, animaliak hemen eta Iruñara eraman beharrean, edo adibidez hemen ere, Iruritara eramaten dute abeltzan batzuk, hori, bi ordu terdiko bidaia egin ordez animaliak araño eraman, eta hemen Pirineoan hiltzea, hemengo produktua ere hori aurrera pauso itzela izango zen. Así que gu hori gehien bat orain hortan gabiltza ere. Osa, bertako produktua sustatzen, ez? Bai, hori da. Gero larretiken hori elkartean gehiago sartzen da, Osa, nekazariak ere, hori esnekiak ekoizten dutena, gazta, ere, sartzen da dena ez, pakete berdinean, baina hori, gehien bat, hemen ekoizten den, hori, haragia produkta, hemen Pirineo barrian gelditzea, bai. Beraz, helburuak argi dituzue, baina nola eramango dituzue aurrera edo nola izango da praktikan? Hori, horren gaude esperoan, hori, hiltegiaren informea edo, begiratu behar da nork hartu behar duen ardura hori, eta dena, hau ez da oraingo kontu bat, urteak ja daramazkigu bilerak egiten, eta urteak oraindik pasatuko dira, igual hau lortu arte, baina, momentuz, lortu dugun ere orain gauza bat, por lo menos, da, larretik eken elkartean, hemengo animalien garraioa eta gero horren haragia bueltatzea. Osea, hau da, hemengo abeltzainek kontratatu, hori, kamioi bat, hori, hiltegietara eramateko animaliak eta gero berriro haragia ona bueltatzeko, Iruritako hiltegira. Eta garraio hau dagoen bitartean, gu hori, jarraitu dugu hiltegi proiektuarekin, bilerak, eta momentuz, orain, esan dizuan bezala, sensibilizazio txarlekin eta bierekin gaude, orduan beste bilerak pixkat alde batera utzi ditugu, baina hori. Garraio hori daukagu, zeratik lehen hemengo abeltzain batzuk, begira, junbar ziren bere animaliak Iruritara eramatera, gero berriro buelta, eta gero berriro junbar ziren beraien produktua ekartzera, orduan, nahiko lana kentzen zioten berai, bidaien asuntoarekin, dirua, gasolina eta dena. Orduan, hori, larretik lortu duen garraio horrekin, por lo menos, zerbait lortu dugu, abeltzainei hori lan hori kentzea, baina, gu jarraituko dugu hemen hiltegi honekin, eta ez da momentuz, hontan gaude. Eta elkarte moduan zenbat kide zarete eta irekiak zaudete jende gehiago sartzeko? Bai, orain gaude 6 kide, eta hori talde motorra sortu genuenok, eta aurrera eraman dugunok, eta hori esaten dizuan bezala, bilera hauetan, gu animatzen dugu jendeari sartzea, edo igual hasieran, igual reparo edo pixka bat ematen badio, aurrera sartzea, gu azkenean jasan diegu, eta esaten ari gera, momentu oro informazioa bidaliko dugula, nola dijoan gauza, eta ez baduten nahi orain sartu, gerogo sartu aldirela. Azkenean, hemen gu ez dugu dirurik jartzen, orduan doainik da, hasi que sartu nahi duena aurrera, eta
gainera hau handiago egin behar dugu. Ez dugu bakarrik 6-ren artean eraman nahi, zati lana da. Eta azkenean, pues hori, elkarte bat 6-ren artean, elkarte bat 6-ren artean aurrera ematea, pues ez da oso legala. Pues gutxi gara eta hau zirkulo hau edo sare hau pues handitu nahi dugu, así que hori komertzio, harakin, abeltzain, nekazari guztiei, esaten dugu sartzeko eta bueno, gurekin lan egiteko eta pues Pirinioa aurrera eramateko ere. Eta elkarte bezala, bakarkako lana egitea pentsatu zue, edo beste elkarte eta kolektiboekin elkarlanean arituko zarete? Bai, no, momentuz orain hemen dago, beste elkarte moduko bat ezakit orain den elkarte, Pirinio mailan, hori Zutabere izenekoa, gurekin, bai, lanean dagoela edo gurekin sartua dagoela, ez dakit orain ongi nola esan. Eta proiektu hau da, abeltzain eta nekazari uste dut sustituzio lanak egiteko. Hau da, hori, abeltzain edo nekazari bat. Igual oporro batzuk hartu nahi baditu, edo gaixori baldin badago istripu bat baja hartu behar badu, hori, beste norbait kontratatu eta lan horiek kurritza ez, hori oporrak eta bajak. Orduan Zutabereren lana hori da, sustituzio lanak eta horiek ere, pixkat batera gaude, esan daiteke, gurekin lan egin du, así que, bueno, momentuz hortan, bakarrik aurrerago ikusiko da batemal gehiore sartzen den, edo nahi duen, así que hori. Eta zuen lan eremua Pirinioa aldea izango da, edo beste eskualde batzuetara zabaltzeko aukera pentsatu zu edo? Momentuz hori esan dizuan bezala hartzen dugu, hori, Erroibar Zilbetitik, Erro guztia, Auritz, Luzaide, Aitzibar, gero Olaldea, Orozbete, Lugo, Aezkoa, hori, gero Zaraitzu, gero ere badago Nabaskoitza hori, Almiradiro zonalde hori, eta Erronkari guztia. Gero ere igual, saiatuko zen igual Agoitz, Irunberri, baina, momentuz nahia, hori, Pirineoko zonalde guzti hau izango zen. Eta behin, kontzientziazio hitzaldi hauek bukatuta, pentsatu zuen nola egingo zuen lan, nola antolatuko zarete? Bai, hori, mira ere, bilera bakoitzetara eramaten dugu hori, paper bat, eta banatzen dugu hori mundu guztiari, beraien korreoa apuntatzeko, eta gero beste alde batean, elkarte honetan nola nahi duen igualan egin, edo sozio bezala, edo momentuz hori, informazioa jasotzeko, edo kanpotik laguntzeko. Orduan, gu beti hori, korreoiek jasota, ikusiko dugu nor nahi duen sartu edo lagundu, esan daiteke, eta hemendik aurrera, informazioa jaso. Orduan, bilera hauek bukatu arte, edo hori, zenbat jende aurkeztu den edo gurekin lan egiteko, oraindik ez dakigu nola egin dugu lan, hasi que hori, uste bilera hauek bukatu arte, gero hainbat bilera egingo ditugu eta horren arabera ja geldituko gara nola lan egin, nola hori, banatu eta dena. Eta nola ikusten duzu Pirinio eta sektore honen errelebo generazionala? Hainbat herritan badago, beste herri batzutan ez dago, ni hemen Zaraitzukoa naiz eta hemen adibidez gutxi ikusten dut. Orain sartu direla bi gazte, Andoni eta Iñaki Euskal Txerria azitzen, eta beraiek egiten dute dena, eta
baina hemen gazte gutxi. Aizko aldean igual bai dagola gehiago, eta igual erronkari aldean baten bat, baina gutxi. Baina, bueno, igual elkarte hau eraikita eta, jo que se, pues, aurrera eramaten dugun pixkanaka eta jende animatzen den. A ber. Eta nola eman diezaiokegu buelta egoera honi? Ba, goitik aberrez diguten hainbeste zanpatzen, denarekin, pues, laguntzak edo nolako laguntzak, eta pues, beti daude hor ez nola esan, zizaina sartzen, gauza, gune ditu hemen lan egin, badirudi hau berpiztu bar dela, no? Denak ez dute, baina gero bestaldetik beti jartzen dituzte pegak, eta zailago egiten dute, baina, bueno, gu hemen gaude eta gu aurrera denarekin, baina hori, pues, gauzak, pues, hemen bizitzeko gauza erresagoa jartzen bazituzten, izango zen, vamos, pues, la pera, no? Esan daiteke, baina hori izango zen gauza. Eta uste duzu elkarte honek lagunduko duela zentzu honetan? Hori nahi dugu lortu. Momentuz, hori, sei gaudenok, konten gauden, momentu honetan, pues hori, pues elkarte hau sortzeaz, eta pues bileretan ere, momentuz eman den erantzuna. Pues gero, pues esaten dizuna, bilera hauek hori urrian bukatzerakoan, ze aurkitzen dugun, igual ez da inora puntatu, igual ez, baina ez dakit. Momentuz, bileretara uste jendea gerturatuko dela, eta hori. Eta gero, pues aurrerago, nola dijoan, orain ez dakit esaten nola garatuko den, baina, bueno, espero dugu ongi izatea, bai. Ez duzu bisualizatzen etorkizuna oraindik. Oraindik gutxi. Ni uste jendea, puntatuko dela, eta hau, beti hemen gauza berriak beti, pues, kostatzen dira, ikusten edo sartzen, edo beti jendea ikusi behar du hori nola lan egiten dugun, edo beste norbait nola lan egiten duen, jakiteko, pues, hau ideia ona dela, Pirineo mailarako uste ere beharrezkoa dela, eta orduan, kontzientzia pixka bat izatea, ez? Jende heldua, horrek seguro paso egingo duela, baina pues, gaztetxoak eta pues, jende gaztea eta hasi dena, igual horiek esan dute, pues, igual buelta bat altzaio eman eta honekin lan egin eta dena aurrera eraman. Bueno, Joseba, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zer moduz joaten den elkartearen etorkizuna. Espero dugu ongi joatea eta hori. Hemen, pues hori, irratietan eta telebistan ateratzen bada, pues, begira zabaltzen bada, pues, asko zobe. Primeran, ondo segi. Agor. Vale, espera, jo. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.